Arantza naiz, eta aramatik etortzen naiz, niretan ere espera etortzen da. Bakarrik oso moix gelditzen, bai laguntzeko eta azkenen itxeko eta saltzeko biok. Eta gure postun, berdura, sasoiko berdura. Garaien garaikoa. Ezin berbaderoik eta ez ezaz. Nik uste ordiziko azoka etorri dela amona eta bai nire aman amonare etortze zen. Ordizia zen, hori hemen inguruko baserretatik etortze etzanik nik uste ez zala egongo. Beste erabatea ez. Ez oain bezala astero segidan utxin gabe, baizik garai zeukenakin. Oain ja gutxigo gare. Bakarrik ordizia etortzen naiz, orduan, dana. Gukiten duen dana hemen sortzen du. Hemen bezala saltzen nik ez da lortu beste ferita. Bakarrik ja, zurea da galdatzen dizu eta bai ezaten batzu ja, jende baloratzen du. Batzuk ez danak, batzuk berdin zaie. Batzuk prezioa bakarrik behiatzen du eta punto. Bere gehiago bain jentek erosten duela unidadeka, leheno gehiago ostezon kiloka, bain ja banakago. Ja ez du aste guztiako erosten leheno bezala, ja neurtugo erosten du jendek. Lehia kiloka, ja patata, bain bi patata eskatzea izue, leheno hori ez da okurritu uretzitzea nino egiten, baina bain bai. Gustatzen zaizu ez da lan bat. Ateratzen dirukati bakarrik ezin dain. Gustatzen berdaizu. Etekinik aterako ez dezu, eta badakizu ez dezu aterako, baina gauza batzuk inin berdu eta ordu asko. Ezkenako prestatzeko, hori azterten hasi goizetik, eta segun ze guraldi den, bero hau bada goizago jeiki, egun ezabaltzen duen jeiki, eta ostiraletan etortzen naiz, eta hori, ostiraletan, pixka gutxi gozatzen da. Jende gutxi gebiltzen da, baina datorrena erostea dator. Torkizune jende gaztek berdura preparatzeko gutxi doke. Komodidade, jodo, jendek. Denboraik ez daukena hitzeki, denbora nahi izan ezkeo hartuko luke. Baina erosotasuna.